Epaileek eman dute agindua eta bado asko katzera ontziak. Eta orain konzentrazioa, erabateko arreta mantendu behar da. Norberak jakin, zer landu duen, zer egin nahi duen. Ze nervioak eta ze kirioak dantzan izan dituzte horko mutil horiek. Hori gestionatzea eramaten jakitea oso garrantzitsua da. Borja Gómez ez da txalduta. 4 de proa, los demás. Hori Jimeno. Jimeno da, oiuka. Avante, vamos, avante. Ontzia prest dira. Erne Jaun Andreo. Arraun festa. Goizeko 11etan hasi da emakumeekin eta orain 12 puntuan gizonekin jarraipena izango. Donostiako 122. bandera jokoan dugu gizonentzat, hau lehen jardunaldia. Horno mai dira. Vamos, avante. Prest dira, bai, egoki. Banderak ia erorita. Argia. Erne, bandera txuria lehorretik. Rantxa bantean. Gorria, Palekoa. irtera garbia irutu zen. Lehenbiziko pala, San Juanek azkarren. Irtera ona San Juanek. Ea ba. Ze esua eta ze txispa orain, Kaiku segundutxo bagaldu du. Eta beste hirurak hasierako txampan indartxu sasoiko ondo astea horrelako egunetan. Funtsezkoa da, sentsazio onak ematen dizkizu, konfiantza irabazten duzu. Eta Donostian beste berezitasun bat, hemen hasierako txampa luzatu egiten da, normalean. Goazen aurkezpenekin, hemen Salzamendiren San Nikolas ontzia. Eta azkenean, nolabait kinila gehienetan edo zegoen ontzia behar bada Imanol Garmendia kanpoan utzi du, baina 13 sartu behar dira. 13 sartu behar, 3. tostan gaur lortza eta galdiz, ez ziren izan osteguneko sailkapenean, eta babor espaldan, horre Lizarralde Altxerrik jokatu zuen, eta gaur aldape dago. Hori eta Zierbena buruan, baina laurak segundu batean dira. Eta hemen Zierbena, Zunzunegiren taldea, eta kupuri gabe, beti esaten duguna, beste batzuk ez dute horrelako aukera, baina honek bai. Alde batetik berriz ere, patroi veteranoaren aldeko apustu egin du, Lazkano kanpoan utzi du, normala denez, Borja Gómez. Eta oso kuadrilla indartsua kontuan hartzeko, aparizio utzi du kanpoan, ez? Hori da, eta kupori gabe estatuko txapelketan ere aritu zen, orduan Mario Hernando Estriborretik aritu zen, gaur Rikard Lamadrik, jarraitzen du bere tostan, eta Mario Hernando 5. tostan. Nik uste dut orain Orio eta Zierbena pixka bat Estriborrera etorri sari direla korrontea zaizteko. Akuariun alde hori oso garbi baitago. Tarteak oso txikiak 2 segundutan ditugu laurak. Eta hemen San Juan darrak. Zailkatze egunean 7. ligan 6. Hemen Etxaberen kuadrilla. Azkenean Bedia Kantabriarra barruan, Arkaiz Goñi veteranoa bai. Eta garbi xamar zituen gauzak Etxabek ustaileko estropa den ostea. Azkeneko estropadetan baborra mugitu ere ez du egin, Juan Mari Etxabek, hortxe bilida, Ria, Lamunarriz, Bedia, tostaz mugituz eta bar, azkenean Gai Bedia veteranoa, 5. tostan dugu, eta Meltxor Lamunarriz, 3. Ez ustekorik ez, beraz. Kaikun bai, bakarren bat. Hemen da, Jose Luis Kortaren taldea, Bizkaitara ontzia. Eta hemen bai, Fede Steindal utzi du kanpoan, Ibon. Bai, hori, hortik ez ustekoa badakigu, zeinen berandu, ia abuztuan hasi zen, estropadak jokatzen, Steindal, eta estropadak guztiak arrezkero jokatu dituenean, gaur ez ustekoa, Jose Luis Korta lehorrean utzi du, Sergio Enrique Rodríguez, Galiziarra, bere tostan, eta gainerakoan, bazken aldian Angel Mario Rodríguez, beste veterano handi bat ere, kanpoan. Hori da, ustegunean ere ez zuen jokatu, gaur lar arte sartu du, 5. tostan, Zunbeltz Peretz eta Ioritz Orbegozo eta horiek guztiak lanera. Dagoeneko itxasoan dira, Eta orain bai, haize pixka bat geixiago izango dute. Haizetxua alde. Eta San Juan pixka bat atzeratu zaigu orain, 5 segundu. Kaiku hor dabil, Zierbenaren parean eta Orio buruan, baina 2 segundutan dira hauek. Eta San Juanek orain
Sufrimendu pitin bat bai, eta esan dugu leno bare aldia genuela, baina hor anemometroak 10-etik gorako haizearen markatzen digu, Ibon. Horrein bai, hauetan, egu haizea badak nola mugitzen den, begira Zierbena nola doan, Begira Zierbena nola doan. Zierbenari eta Kaikuri, horrein estriborrera begiratu, eta traineru hori aurri ikusteak, horrek auspoa emango dira. San Juan darren brankara ikusten dugu, Bai. hor bere babeslearen izena, eta hor segundu. Oazen hori jotarrekin. ¡Vamos! ¡Pat! ¡David! ¡Rasca Malizak! ¡Ay! Luzo erdia, Bai, horrentxe luzo erdia. lau eta hogeita lau, hogeita bost. Presari gabe horiotarrak arraunean, Seinale hona da, beraientzat. Zierbena eta Kaiku, 2 segundura ondo. Hori hogeita masi paladaneak Kaiku. Oazen Kaikurekin. ¡Arriba, Estribores! ¡Ay! ¡Ay! ¡Sigue esto! ¡Ay! Jimeno eta Pascual. ¡Vosotros! ¡Oh! Barkatu, Pascual eta Palazuelos. Harrigarria da, Pascualen alde, egin du azkenean apustu hankeko bezala. Bai, jauna. Jose Luis Kortak. Espaldatik ibili du, Bai. urte gehienean, garai bateko treneru galaktiko horietatik, geratzen den irutik bat, Iker Pascual. Hogeita mazazpi pala terdian, Kaiku. Hor urak mugitu xeago. Arraunerako inungo aitzakiari gabe, begiragarri treneruak, pestainari gabe eta ezertxore gabe. Bueno, begira, Hondarribiarrak arreta handiz begiratzen, beroketa lanak egiten eta bueno, kanpokalde hortan segundu batean zabaldu du bere errenta hori jo. Honek emango die, Oriotarrei indarra. Hor alkarren nahiko gainean ikusten dira Orio eta Zierbena. Eta orain galdera da, Oriokea irabazten duen kanpoko ziagogarako, gero estriborrera jotzeko aukera. Behar bada ez du joko, baina hori eskatzen Posibilitate badio, hori da. Baina horretarako tartetxoa sartu behar dio Zierbenari. Orain Zierbenaren txatu netxarra, Mikel. ¿Listos? Lau segundo. Oriorekin minutu zerdian 2 segundu galdu ditu. Eta San Juan sortzira. ¡Luce! Ya. ¡Luce! ¡Luce! ¡Ay! ¡Bola atrás! Ligero y atrás. Olatua esan du gorkak, Ondoko itxasoarekin eta izetxo honekin eta kanpora azkar joango dira. ¡Directo! ¡Llega a proa! ¡Llega el ataque! ¡Luce! ¡Ay! ¡No está! ¡Au! ¡Mucha, mucha! ¡Au! Bueno, 6 minutuko lana, 5 segundu Zierbenari, 3 Kaikuri, 3 traineru San Juani. Bueno, Kaiku eta Zierbenak bagenekien, azkenen aldian ematen ari diren maila emanezkero, 6-8 minutuan, kanpoko balizan antxe ongo direla, Bai, hau ikusten ari garena normala da, ligako lanak ikusita, begira ligako Guztiz sailkapena normala. eta nondoa zen, Bai, ez? bai. Seguimos a uno de Kaiku. ¡Directo! Borja Gómez, aurre trampalduan igota. Eta hor San Juan darrak. Interferentzi txikiren bat ere badugu hor, da... Baina, Orain hori ari da joaten, Orain ari gustoko da dugu hor kanpoko lanean. arraulariekin hor ontzibarruan joatea, eta... Begira hori jo, 5 eta 6, Orain Kaiku bai. eta Zierbenari. Orain dagoeneko, Regata muy serio, muy serio. Pozik doa, Borja bai, bai, Lamare. bai. Ahortxean antzeman zaie. ¡Aurrera! ¡Vamos! ¡Va! Amarreko askatu du. ¡Riverside! Hortarte hori zabaldu eta gero iaia erlojupeko lanera sartu beharra du hori jok badakilako gero, bigarren txandan favorito diren beste bi arraun elkarteak, Bermeo eta Hondarribia eta Bermeo ere oso gogor arituko direla. Gauza oso garrantzitsu bat lortu du Oriok. Ondotik doan Zierbena 7 segundura utzi du, beraz, gero, Salsamendik eta Gorkak nahi balute estriborrera jotzeko aukera. Korronte ardialdetik, olatuak, haizeak eta abar. Lehenbiziko kalearen kondena hori ez du izango, alde hortatik. Bi traineru Kaikuri eta ia 3 Zierbena. San Juan 13 jaun Andreu. Ritmoak. Orain bai, 37 palan.
Kanpo kalde horretan, Bai, aizea, 9-10 kilometro, lehen gehiago ere izan da une batzuta. Aurrea garbi, ondoko itxasoa bai, baina begira, treniruaren joana, apenas egiten dio eragozpenik treniruan itxasoak. Nola aldatu itxasoa atzotik aurrera? Horda kanpo kaldea, ordua zontziak, Ondarri bitarrak ere, zaleak. garbi aurretik hori jo. Argi ziago bari. Kaiku 6 orain maniobrazia aurretik eta Zierbena 8. San Juan 14. Zeinen garbi ikusi dugun detaila, Hendik Alberdi nola askatu den. Lotuta doa aurrekalaria. 9 eta 19 hori jotarrentzat. Ziago oso azkarra. Albixuri arrankatzeko esan dio, giratu horretik. 6, 9 eta 25. Zierbena 8, 9 eta 28. San Juanek 9 eta 13 segundura. Eta maniobra ostean Orio Kaikuri 6. Bostera hurbildu da, une batez Kaiku. 6 berriro, Zierbena 9. Begira nola ikusten duten, Badia barruko zulua, bi patroiek. Oso hankanpotik, Urgul eta Huartean arteko zulua oso txikia ikusten da. Atzetik San Juanek ere badu orain lana. Noski gaur ez da olatu aipagarririk, poparian ondo ibili dira. Lehen luzean 13 segundu terdi galdu, bueno, ea orain. Egoera zaila Zierbenarentzat, 9 segundu galduta, dagoeneko hori ez dute ikusiko. Kaiku justu. Bueno, ziaboga egin eta gero, Oriok ez dio tartea handitu Kaikuri. GPS-a tantzari da 5 eta 6 artean, ziabogan 6ko diferentzia zen hori jotarren alde. Atzea, estidor, olatua barkuena. Jo, Atento. Luz, estidor. Ai, luzeales. Ai. begira, horren ikusi dugun, zuritasun hori, olatu horien adira. Beraiek esaten digute patroiek zer datorren. Luze. Estira. Gaur, esan beharreko besteak, gaur lantzagirorik ez dagoen. Ez, eta Kaiku oso ondo erantzuten ari da. Zoragarri. Zierbena sufritzen une honetan, begira Zierbena eta San Juanen artean 5 segunduko tartea dago. Baina Kaiku eusten ari da, eta uste dut Kaiku laugarren kale horretatik, bueno, zerbaiten bilari dela hori. Momentuz lan oso txukuna egiten, Bizkaitarra. Ostegunean Oriok Kaikuri 3 segundo atera zizkion. Lizarrani, gehiago eskatu. Gehiago eskatzen du. Daukatenari, Gorkaran berri, hori da. dertsuenei, Sigue arriba, paradas buenas al bisu. ¿Listos? Muki, Bainez. ¡Juan! Kaiku eusten eta Zierbena eta San Juan orain bai galtzen. San Juan ziabogan 13 zen, orain 17. eta orain normalena, biei, Zierbena eta San Juani, segundo mordozka bat ere hortzea izaten da. Sigue. Momentu hau da oso gogorra. Ikusten duzunean atzera eta tartea gora eta nola mantendu erritmoa, nola burua hotz, eta zaitasunak. Eta bestetik orain Orio eta Kaikuren artean, 6, 7 aldu ezkero horra azten dira honditzen. Horra azten da, atzekoa ondoratzen eta aurretik duanak alde egiten. Horra kortak prestatutako talde. ¡Arriba, Estibores! ¡Arriba, Hemen Jimeno. mira que viene! ¡Una! Kantabriako trainerurik ez, baina Kantabriako Doinua, atoia hor da. ¡Y acaba que yo se va! Estriborreik gore igotzeko. Olatu estribortik sartzen da. Borja Gomez ere bai, Zierbena. ¡Esta es buena! ¡Fácil, Sergio! ¡Va! Arraulariak ere bai. Kaiku Javi Estrop. Perez bera, hemen eta, arraulari. Kantabriara badira, traineru ezberdinetan. Fran Montes bera ere bai, Ah. hortxe Kaikun. Estropada bikaina egiten ari da Kaiku, Biak, Orio eta Kaiku nire ustez. Luze honetan, Kaiku Orioren parean dabi. Segundure bat aurretik orain une honetan. Luze honetan, baina Oriok errentatxoa lortu du. Begira, Laura orain diferentzia. Orain berez, Orio eta Kaikuen arteko diferentzia, indarrean eta estropadak aurrera egina da, nekak pilatzen den bezala, antzeman beharko luke. Baina Kaiku oso sartua da estropadan, Atzean diferentzia hori badago, bi traineru, Zierbenak, 3. laugarrenari San Juan.
Acaba, todos atrás, equipo. Ven ahí atrás. Kaiku egian dator, begira, bizkarra nola botatzen. Luze ona egiten ari. ¡Joseba! ¡Traiga esos hombros, hijo! ¡Ahora! ¡Atrás, equipo! ¡Te necesito! ¡Aguanta atrás, Andrés! Hori hogeita Eskual emezortzi eta pala. Palazuelos, Kaikutarren hankekoak. Eta goxo, Jimeno. Hauek olakoa dira, zalaparta galanta, galda gelanda, kaian da. Gero goxo eta Buliosoak. 3 segundora Kaiku. Maxuare bai, tankera hortakoa, korta handia eta segi. Begira, orentxe. Zango Miguel Azpiko harria, balizak elkarren gainean. ¡Una, Joseba! Hemen kontua da, hemen bukaera ere, hain luzea egiten da, bukatzezten, errekta hau. 6 segundu hori joke Kaikuri ziaboga garaian eta orain 4. Atzeko burruka beste bada. Kompromiso izaten da orain. Zierbenak burua hotz mantendu behar du. Bere erronka zein. Saiatu. 5. ona da. 4. ezin baldin mazara Izango ez da, zergaitik ez? eguraldi aldaketa edo... 6. baino bea. ¡Sigue, hermanos! Nioel Mikel Orainera bateko kompromiso dela gaurko giroarekin eta nabarmen markatzen ez dueneak haizeak edo olatuak nondik egin, patroientzat eta entrenatzaileak zer erabaki. Begira norabidea. Guztiak estriborrera. Hori estropada eremuaren erdikaldera Horrek esan nahi du, eta azken metrotan ondarreta aldera sartuta. han kanpo aldean, eki puntua izango duela haizeak. Kaiku 3. Poliki. Hor dari da. Biak eman eta eman, oso estropada ona egiten hori eta Kaiku. Baina, Frankaz hori jok distantzia handitu du, zabaldu egin du puntetatik aurrera nagusitu eginda, eta orain alderantziz ziagoga ostean, uartera etortzeko zati hortan, Kaiku hobeto moldatu da, Ibon. Orain kontua da Kaikuk ezingo duela estriborrerago joan, eta horiok bai, nahi duena egiteko aukera izango du. Hori orientzate, ez zaitxarra iruditzen, Kaiku orgain gainean edukitzeak. Atzea! Hori da behar zaiz! Ba! Hola, bandera! Hori olatua da. Mutila, rekorrea! Begira zer dioen Gorkaran berri. Luze pol, atzea! Ai! Marka eta marka. Gainentzia! Orain olatuak gehiago markatuko begira, gainentziak eta GPS-ak horixe esaten du. Orain olatuak gehiago markatuko duan kanpoan baino. Korrilla! Desveneda terratola! Mira, 5 segundu, orain ari da hori jo, berriro, Buen pol! Uno más! errekuperatu nahia. Ba! Alizu! Oain berrat pala honakin! Orain berraut. Listos! Oain! Hankekoi, orain aldaketa. Zuri, bai. Rekorra bezait! Segi! Rekorra aipatzen du. Bueno, Rekorra asko esatea da, Oraintxe 19 bi tibera dago minutu. rekorra, Listos! 19, 54, Castro, 2006. iruditzen zait, Miguel, biak ari direla estropada oso ona egiten. Izugarri ona. Inor pentsatzen badu Orio Kaiku gainegi duela, iruditzen zait hori ere estropada ona egiten ari dela. Biak ari dira. 52 palan dagoeneko. 5 metro, Zuen izaran! ikaragarrizko estropada. Hau! Izugarri egiten ari dira. No! Zue! Ba! Ostera jarri da. Baldintzak ere horrelakoak egokitu dira gaur. Ba! Berriro esango du, zeinen luzea egiten dugu, Ikaragarri luzea egiten da. Atzapol, pegale! Minuto dio, zerbait izango da, baina ikaragarri ari dira. 4. kalera doa uste, Gorkaran berri. Mutila! ¿Quién viene, Adrián? Minuskera! 40 minutos a vez! Listos? Ahora, lanza! 350 metro. Eta errekorra, ez dute apartean izango, Mikel, ez dute apartean izango. Zerbait badaki. Apartean, hor salsa mendik eta Zerbait badaki Gorkaran berri. Esta última! Eutxio, segi! Haz estropada. Ikaragarria begira non bukatuko dute. Poliki hori jo, Estriborrera. ala xedoa. 3 segundura Kaiku. Kaiku ere, izugarrizko Urteko luzea egiten ari onena. da.
Atzeko postua finkatu dira Zierbena 17, 26 San Juan. Orio lehenbizikotik laugarren gora. 20 segundo, 19 minutura iristeko. Hor dira. Últimas 15. Begira marka hor jarrita. Ez du ematen. Ez, izango nuke ezetz. 19tik gora izango dira. Hori jo, garbi hori aurretik. Besteren bat. 4 segundora igo da diferentzia, bai, 19-0 horiok. Bai Kaiku, zoragarri biak 19-0 Bejon deiela. Biei zorionak, hori estropada, 19-0 horiok, Kaikuk 19-0 Zierbena, bai Zierbena, 19-21. Bosgarren kaletik, San Juan. Eta orain San Juan, 28ra, 19-21. Izugarrizko estropada ikusi dugu, baldintza honak bai, baina gero jardun egin behar da begira. Lehertuta daude mutil denak, irudiak, Lehertuta dena eman da. Gutxitan bezala. Zorionak arraunlariei, patroiei, prestatzaileei, ikuskizun ikaragarria eskaini digute eta Bejon deitzuela, 19-0 Orioren denbora, 19-0 Kaikuk, Zierbenak 19-21, San Juanek 19-21, iragarkiak eta berehala, bigarren txandan lehen kaletik Bermeo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Tiran.